bienvenue, welcome. Fremda, étranger, stranger. Ba, torrita. Laza, jende beteza iguaine. Zu, Maripilin zemi esatzea zu. Ta, zer dana gaur hemen? Baleikela sozotia. Baleike. Ta ze ordia. Amen, erten iguane maritxuk ez? Dale que te pego. Danai, erretzia lagadillola esan da. Mari! Ai, dolo. Baina eskursioan, ditxosozko apellidos baskos, hau ez da San Juan Iturri, hau karen mari da. Itu, Elisa paretik anjundan, fruteian barian antxe dakazuen. Baleike omen den. Baleike? Ze? Baleike, zoze. Baleike. Ez egineani. Ta ze ospatzu eba hauek? Zea, entzunia lehenko batian, Zea, 20. urte horren hau. 20? Bai, dolo. 20. urte horrena, noiz, gaztia zian, noiz hasi zian ba? 94 dolo. 94? Bai. Jo, eso! Garai hartan, earkite ziene. Eta, herrian gertatzen zandana, antxe agertze zuen aldizkaian. Arrazoi den dolo, orduan bai. Droga eta, sexua eta, Eri. Dana, esan behar da moduan. Artikulo eharrak orduan. Artikulo informatiboak. Gaztiak jakiteko zertan nahi dian droga jakinda, sexua jakinda. Baina jakinda. Ondo. Aizan, batzuk ezautzen ditute. Bai. Zea, pelirroja hori, leku danetan da ona, festa. Beste egunia mariatxitan ean ze hone. Aipa. Danian. Aizan, lan ikite alden. Lehenko batian, baldaki, batek esan zean, zea dantza omen din. Zea, Nicole Kidmanena. Ez dakit. Nicole Kidmanena? Zoz ikusiko, Garai batian, akasoan. Zintik edan aguri behi da dolo. Ze? Festa zer doba hemeno, ze? Zer zaturri zaten? Antzerkia? Bai, dolo, guan antzerkia egin jaula. Haitu behar dianak herriontak, Maritxu, eta ze, eta aprobetxauta gukite baldin baina? Venga, animatu dea? Venga, ininko de orduan. Venga, jarri musika!